Afrika gizakiaren sorlekua. Hirugarren kontinenterik handiena da. Munduko historiaren zatirik handienetan ez zuen inolako estaturik izan, baizik eta tribu eta erreinu anitz. Sudan bertako herrialderik handiena da, eta Seychelak txikiena. Seychelak Afrika ekialdetik hurbil dauden eta Indiako ozeanoan kokatutako 115 uharte dira. Halaber, biztanle kopuruari dagokionez, kontinenteko herrialderik txikiena da. Helburu estimatua da urtero hainbat turistentzat bertako eguraldia eta hondartzak direla eta. Egipto Afrika ipar ekialdeko estatua da. Hiriburua, Kairo. Egipto Afrikako eta ekialde erdikoko estatu jendetsuenetakoa da. 3000 urtez Niloren ertzetan historiako zibilizazio ikusgarrienetakoa garatu zen, faraoien erresumak. Egiptoarrek tenplu erraldoiak eta hilobi eraikin ikaragarriak eraiki zituzten, non faraoiak goraipatzen zituzten. Bertan, idazkera sortu zen, hieroglifo izeneko ideogramak, zenbait inbazio eta okupazioaren ostean faraoien herria arabiarren menpe geratu zen 7. mendean. Gambia Afrikako mendebaldean dagoen herrialde txikia da. Hiriburua eta hiri populatuena Banjul da, baina hiri zabalduena Serekun da. Gambiak oianaren 81 galdu du, baina oraindik hainbat natura parke geratzen dira turisten ikusminerako. Gambian arrantza da nagusi eta arrantzale gehien batzen dituen hiri garrantzitsuenetako bat Tangi izenekoa da. Arrantzaleek hondartzan saltzen dituzte arrantzatutako arrainak. Kongoko Errepublika Demokratikoa Afrikako 3. herrialderik handiena da. Afrika erdialdeko azpieskualdean kokatua egon arren, herrialdeak lotura sendoak ditu hegoaldeko Afrikarekin. Henry Morton Stanley kazetari galesak herrialdea esploratu zuen lehen aldiz 1877an, eta 1885an Belgikako Leopold bigarrena erregeak bere gain hartu zuen Berlingo konferentziaren bidez. Gutxi gora bera 242 hizkuntza hitz egiten dira Kongoko Errepublika Demokratikoa.